Bueno, mila esker etortzeagatik hitzaldi hontara intsumisioaren 30. urteurrena gogoratzeko eta urte horietako mugimendu sozial guztia gogoratzeko antolatu dugun hitzaldira. Mila esker Edurne Elizondori ere, zenolabait hori berak egintzun liburuak, emango digu garai horietako mugimenduan parte hartu zuten pertsonen, mugimenduko talde ezberdinen, intsumiso beraien, talde antimilitaristen, gurasoen, testigantza guzti horiek jaso zituen hemen, epaile bat ere, elkarrizketatu zenun, baita ere alkateren bat. Alkateren bat ere, bai. Liburuak, 2001koa da, Amaikakoa bai, 2001an bukatu zen Soldaduzka, 10 urte berandugo publikatu zen liburu hau. Eta orain, hemen gaude beste 8 urte pasatu dira, baina momentuan irakurri genunean oso identifikatua sentitu ginen, ze batetik egon daitezke irakurle ezberdinak bere burua kokatu dezakez, ni hontan parte hartu nun, edo hau hola bizitu nun, baina ikusten da ere beste batzuk nola bizi izan zuten. Aniztasun hori da gustatu zitzaiguna eta iruditu zitzaigun ere, orain 30. urteurren hontan garrantzizkoa zela ere liburua apalategitik ateratzea. Hitzaldi hau antolatu dugu batetik Centre de las elkartekoek eta Bakekintza Antimilitarista. Centre de las elkartea Katalunian dauka bere sedea, baina badauzka ere beste hainbat kide, Andaluzia, Madriden eta Euskal Herrian ere saiatzen egea, bake heziketaren arloan, ikerketaren arloan, gastu militarra diala, finantza armatuak, gatazken eta gaur egun hori migratzailei jartzen dizkieten traba horien inguruan egiten duten, Katalunian egiten duten salaketa lan hori hemen ere egiten dana, Delas elkartea hemen Euskal Herrian nahi dugu, nolabait pauso batzuk ere eman ditzala, eta errotu dadin, jarraitzeko modu pedagogiko hortan gai hauei buruz lan egiten. Eta bestalde, Bakekintza Antimilitarista taldea hemen Donostian, Gipuzkoan orain dela 2 urte sortu genuen, batetik antimilitarismoan ibili ginen, intsumisioen mugimenduan ibili ginen hainbat pertsonek, eta gaur egun errefuxiatuen aldeko mugimendutan ere parte hartzen dutenak. Eta nolabait hori, errefuxiatuekiko elkartasun nolabait edo ikuspuntu humanitario hortatik begiratu beharrean bakarrik, ze hori ere beharrezkoa da baita ere gerrak, beraiek pairatzen dituzten gerrak nun sortzen dian, zergatik sortzen dian, eta nolabait, hemendik ekidin behar ditugun kezka hori zaukaten buruan, eta horregatik, taldean parte hartzen egia, jatorri ezberdinetako kideak. Gure kezkak, gastu militarra da, armagintza industria, hemen Euskal Herrian indarra eta pixua badaukana, eta bestalde, antimilitarismoarekin zer ikusiakaten hainbat gai, tartean adibidez, Loiolako kuartelaren afera, gaur egun kuartela dago lekua da Donostiko leku 4 bakarra, baina ezin dugu donostiarrek edo erabaki, han parke bat egin nahi dugun, han kirol ekipamentuak nahi ditugun, kulturakoak, edo etxe bizitzak egin behar dira. Ze gaur egun militarrak ez dute handi mogitu nahi, dirutza izugarri eskatzen nahi dira lurroiengatik, beste leku batean kuartel berri bat egin nahi dute, eta gure taldetik hausnarketa egita beharrezkoa irutzen zaigu gai honen inguruan, ez talako gai ekonomiko hutsa. Bihar ere hitzaldi bat antolatu dugu, dala gerra zure kutsazainean hasten da edo, eta da, finantzia armatuak o banketxeek armagintzarekin daukaten zerikusiari buruz, eta hori buruzko alternatibak, ez? Horren aurrean ze alternatiba dauden, eta bihar hitzaldi hori ere hemen egongo da. Kokatzen bukatzeko, ez? 2019an gaude eta 89an hasi zen intsumisio mugimendua. Urte horrena betetzen da, baina melankoliko edo saiatuko geha ez jartzen, ez? Ez da erretxa, ze oso mugimendu bizia izan zen, baina baita ere gure bizipenak ere oso intentsuak izan ziren garai hortan. Badaude hainbat liburu, gaiarai hori lantzen dutenak,
Badaude, gero hori referentzia bat egingo diegu, badaude ere interneten hainbat dokumental txiki eta hola, ez? Nafarroan hori Intsumisioaren plaza, egin aurreko udaletxeak plaza bat eskaini zien intsumisoei, ez dakigu oraingo udaletxeak zer egingo duen, baina bueno, ez zaie erresa egingo kentzea hori. Eta bestalde, hori, ez dakit aurten ikusko zenuten uranditan edo ez, ETBn ere egintzan erreportai bat, intsumisioaren inguruan, eta momentu honetan ere pelikula bat, edo dokumental bat iten nahi dira Nafarroan. Igual, ni baino gehiago jakingo du Edurnek, eta beste kontatzen digun ere pixkat. Prentsan irratian atera dira gauza, baina gure ustez hori komen izan egitea mugimenduaren ibilbide guztiari buruzko laburpen bat. Edurne Elizondo 2001an egin zuen liburua, 11an, banago ni 2001eko horrekin. Edurne kazetaria da, eginen, egunkarian, berrian, eta momentu honetan ere berrian, eta El Salto hor dagoen ere ez, kolaboratzen duzu, kolaborazioa dira, baina berriako kazetari bezala ezagutzen dugu. Gizarte mugimenduen inguruan, ibili da beti, eta 2004an Porlanezko gezurrak, Itoitzeko Pantanoari buruzko liburua egin zuen, gero etorri izan ez dugu nahi liburua, intsumisioari buruz, eta azken lanak edo antiespezismoaren inguruan edo egin dituzu. Bueno, orain horretan ari naiz. Hurrengo liburua hortaz izanen da. Hala espero dut. Oso, ondo. Eta orduan, saiatuko gea, kronologikoki pixka kokatzen, ez, intsumisioaren inguruan, soldaduzkaren aurkako mugimenduaren inguruan enduzian ekintzak, eta saiatuko kokatzen hori, eta baita hola Edurnek liburuan jaso zituen testigantzei ere, bere bidez lekua egiten saiatuko gea. Igual bai, liburua egiteko motivazioaz, galdetu nahi genizu lehendabiziko gauza. Bai, gainean ikustut, importantea dela erratea, liburua egiteko ideiatzela izan nirea, enkargu bat izan zen, eta giarran hasieran nahiko ez ustean hartu nuen, eta sorpresaz, ez? Ez zen nik bereziki landutako gai bat, ez? Adibidez, Itoizkoa bai, kazetari bezala, landu nuen haunitz, eta niretzat zen, pixka naturala, ez? Luzeago idatzi ahal izatea zen aukera handia, baino, intsumisioaren inguruan ez nuen gehiegi idatzi, eta orduan pixkat ez ustean harrapatu ninduen enkarguak, eta gainera zen talde zehatz batek egindako enkargua, ziren intsumisio osoaren alde egindako intsumisio talde batek egindako enkargua, eta orduan, pixkat horrek ematen zuen mugatzen zula, ez? Haien asmoa zen haiek idaztea, ikusita ez zutela aurrera egiten, erabaki zuten kanpoko norbaiti ematea, eta egiarra nik lehendabiziko gauza erranien, nik hartzen badut enkargua, jada ez da zuen liburua izanen da nire liburua, ezin bertzean, ezin dut egin zuek nahi duzuena. Eta nik argi nuen, beren estrategiaz kanpo ere, nahi nuela pixkat ikuspuntu orokor bat edo eman, eta zeuden ahots ezberdinak jaso, pixkat azpitituluan edo jarri nuen bezala, nik hasieratik argi nuen ez nuela historia bat egin nahi nituela esperientzia pertsonaletatik abiatuta ahots horiek jaso nahi nituen, baina batez ere hori sartu ahala gainera konturatu nintzen azkenean talde haunitz bazirela eta intsumisioan bizitzeko modu ezberdinak izan zirela, eta bakoitzak bere estrategia, bere ideologia lerroa bazuen eta ezberdina izan zen. Baina, hala eta guztiz ere, eta nik beti nabarmentzen dut hori, niretzako mugimenduak eman zuen agitz irudi bateratua, indarra egin zuen, eta ikusi zuten aurrera egiteko elkarrekin egin martziotela bultza proiektu horri, eta nik uste dut ezberdintasun horien gainetikan, batez ere batasun hori sumatu nuela, baina hala ere, hori hasita hori enkargua jasotzen dudala talde zehatz baten eskutik, gero bertze 11 talde aurkitzen ditudala. Ezberdina da ere intsumisioa bizitzea hiri batean edo herri batean, hortaz ere konturatu nintzen, eta adibidez orduan gehiago erreparatu nien nire herrian bertan izandako intsumisioei,
Ni egiarren kanpaina hasi zenean nengoen unibertsitatean, baina orduan geneukan irakasle kaleratuen movida guztia, Leioako kampusean EHUn, eta buru belarri nengoen bizkat hortan gure grebekin eta gure 11 gauzekin, eta intsumisioarena ez nuen orduan unibertsitatean gehiegi jarraitu. Gero, egunkarian lanean hasi nintzenean, bai pixka gehiago sartu nintzen, berez, Juan Cruz Lakasta intsumisoa kartzelan sartu zutelako hasi nintzen ni egunkarian lanean. Urte beterako deitu ninduten, bera kartzelara zijoalako, eta ni bere ordez sartu nintzen urtebeteko kontratuarekin. Gero, justo bide horretan, bertze batek utzizun, eta azkenean ja angelitu nintzen. Bera ja Juan Cruz jaz dago, egunkarian, baina nik antxe segitzen dut, baino, kontua da hori. Intsumisioaren bidetikan sartu nintzela ni egunkaria, eta ara non, azkenean, intsumisioari buruzko bertze lan batzuk egin behar izan ditula, ez. Eta ni oroitzen naiz, hau bai kontatu nahi nuen, oroitzen naiz intsumisioaren ingurukoak kubritzea tokatu zitzaidan batean, gertatu zela Gazteluko plazan egon zela protesta bat, eta egin zutena izan zen intsumisio bat kioskoko zutabetako batean lotu, baina hola zelo handiarekin, utzi zuten tipoan zintzilik eta itxatxita, eta ni flipatzen nuen. Epaiketa, nolabait, etzan epaiketara jun, buske kaptura ditzen den hortan zegon, eta utzi zuten. Bai, eta izan zen ikaragarria, ez niretzako zen, ze protesta egiteko zen modua daukaten ze irudimena, eta nik uste hori ere izan dela pixkat gakoetako bat, ez? Lortu zutela simpatia unitz piztea, intsumisoek, ez? Azkenean ere, soldaduzkaren kontuak ukitzen zituen gizon guziak eta orduan familia guzietan bazegoen norbait, ez? Baina gainera, hori ez, protesta egiteko modu horretan ahitza originalak izan ziren irudimena baliatu zuten edo zenuten. Eta nik uste dut horrek ere piztu zula eta argi ikusten ez zuenak ere ezin zuela, hori ez, irribarre egiteari ezin ziola utzi, ez, irribarre egiteari ikusita horrelako protestak. Ni oroitzen naiz hori negoen lan ere godernoarekin eta ikusten nuen tipoa, zutabean hor zintzilik, eta erraten baino, noiz hartutzeko dute hor gaixua. Zantzen nahiko, bai. Bai, hori da. Nik uste gaina ekin zen nolabait berritasun hori, ez, desobedientzia zibila edo estrategia bezala bili, baina gero, ekintza irudimentsuen bidez, ez? Nolabait, mugimendua kalera ateratzea, ez? Izan zara, gakoetako bat. Eta nolabait hori, orduan, ezagutzen zenuena eta topatu zenuenaren arteko, hori, ez? Diferentzia izan zen, eta pentsatzet horrek ere zailtasuna bihurtuko zuen liburua egitea, ez? Erronka nolabait handiago. Bai, egiarran, nik liburua proposatu zidaten intsumisoak ezagutu nituenean, hasieran joan nintzen, barraten dizut pixka harrituta, beldurrez, Gatuzain argitaletxeak egin zian enkargua, erranez hori, izan nintzela kolaborazio bat, Gatuzain eta Etxeala parte artean, eta horitzen naiz, hasieran joan nintzela, erraniela, hitz eginen dugu, baino, zalantza honitz nituen. Baino, gero, egin genuen bazkari bat, eta egiarran hor, hasi ziren historia kontatzen, hau egin genuen bertzea, eta nila, erabat sartuta, ez? Sentitu nintzen, eta hemen, historia baitz politak daude, eta kazetari batentzat azkenean goxoki bat zen hori, ez? Baino, aitortu behar dut, niretzako liburu hau gogorra izan zela. Bai, liburua gogorra izan zela, batetik, momentu batzutan, ez dakit, sentitu nintzen pixkat, ez dakit, ematen zuen, ni nintzela, gaina emakume izan da, ematen zunez, pertsona arrotz bat sartzen zela, ez, pixkat bazterrak nastera edo, ez, eta batzuei eta bertzei galdetzera, eta batzutan sentitu nintzen pixkat, hori ez, kosta egin zitzaidan. Eta ikusi nun gainera, nik pentsatzen nun, ja denbora bat pasatua zenez, jendeak batez ere ingo zuela irakurketa bat, igual ja beren orduko, ez, perspektibatik. Eta konturatu nintzen, orduan zeuden ezberdintasun eta ideologia eta estrategia ezberdin horiek beren horretan segitzen zutela, ez? Eta bakoitza zegoen bere historiaren zatian eta bere diskurtsoa defendatzen, eta naiz eta 11 ezaugarri komun zituzten, baina bakoitzak eusten zion bereari, ez? Eta joaten nintzen Bilbora, eta Iruñekoen estrategia kritikatzen zuten, eta Iruñekoek ez dakin hor. Ikusten nun hor, eta horrek harritu nindun hau nitz, ez? Ikustea, erraten honik, pasatua denbora, mugimenduenek egin du bide bat, baino
hauek segitzen dute, ematen zuen, segitzen genula aurreko denbora horietan, ez? Eta horrek ni egiarran, bai, harritu ninduen nahikotxo. Eta batez ere hori, ez? Batzutan, hori, bakardade puntu bat, edo sentitzea agian bertzek, edo protagonistek, pixkat, arrotz nintzela sentitu zutela, ez dakit, ez dakit. Nik uste galdera deserosoak egitea hori kanpotik egin behar dela, eta sufrituko zenun, baina egia esan horri esker ere, galdera deserosoi esker, ateratzen da ez, tipikoena, edo nolabait hori, bakoitzak egiten duen diskursoa, baizik eta diskurso hori zalantzan jartzean, gauza ederrak atea daitezke, ez? Eta nik uste hori eren abaitzen da. Saiatuko gai igual gaina, eztabaida horiek, ez, distantzian orain, baina bere momentuan edo kokatzen. Hitz egiten dugu gaina, 89 urtean intsumisioa zizala, baina realitatean, eta 30 urte betetzen dira, baina realitatean, 70 eta 80 hamarkadan hasi izan mugimendua, ez? Hori ere, kontatu beharra dago nolabait, ez? Intsumisioa ez litzateke existituko, aurretik ere ez baleude beste mugimendu batzuk. Han laburki aipatzeko, baina 71 urtekoa da lehendabiziko objektorea. Pepe Beunza ezaguna da, eta nolabait hori, garai hortan frankismo garaian, soldaduzkak, militarrek zaukaten boterearekin, soldaduzkak suposatzen zuena, garai hortan, eta berak erabakizun ez joatea. Eta publikoki kuartelen esan zuen, ni ez dut armarik hartu nahi. Kuartelera joan zen, garai hortan besterik etzen, baina kuartelera joan zen ez dut armarik hartu nahi. Horrek ekarri zion urte ezberdinetan, epaiketak, gartzela zigorra bete, askatzen zuten, soldaduzkara deitzen zuten berriro, orduan ere beste gartzelara azkenean Saharan bukatu zuen, bataioi batean, baina berak eman zuen pausua, nolabait hori izan zen, mugimenduak daukan, nolabait, ezaugarrietako baten barruan, dela estrategia. Pepe Beunzak esan zuen, ni ez noa hemen bakarrik, ni neu, eta ni katolikoa naiz, baina ez dut egiten hau soilik katolikoa naizelako, baizik eta hau helburu politiko batekin, dela militarismoa, gerra salatzea, soldaduzka salatzea. Beak antolatu zuen kanpaina, 75. urtean, ekarri zuen objektore berriak egotea, eta ja elkarte bezala, 77an sortu zen, kontzientzia gozpuen mugimendua. Garai hortan, bukatzeko pixkat, eta orain galdetuko diot ere Edurneri, garai hortan hemen Euskal Herrian ere zeuden mugimendu gehienak, naiz eta ezkertiarrak izan, soldaduzkare, ez zuten zalantzan jartzen soldaduzka. Bazegon olako, nolabait, soldaduzkan, herritarrak baldin badaude, herritar armada, naiz eta orain frankismopean gauden, eta diktaduran gaude, baina, herritarrak nolabait izan gaitezke, armada horren muina, ez? Eta, gero, eta indarkeriaren, edo, armen erabilpenaren inguruko, diskurso hori, ez, hainbat gerrillak zeudelako, hainbat lekutan, eta orduan hori. Mugimendu antimilitarista orduan, 70. hamarkada hortan oso txikia zen. Han objektore taldeak zeuden, indarkeria ezaren estrategiaren aldekoak batez ere, eta gero ezkerreko talde txiki batzuk, edo talde gazte, talde abertzale txiki batzuk ere hasiziala zalantzan jartzen. Liburuan jasotzen da Mabel Kañadaren testigantza. Eta Mabel Kañada Bilboko indarkeri ezaren taldean parte hartu zuen, 70. hamarkada hortan, handik egin zituzten kanpaina ezberdinak, ez? Euskal Herriko garai hortan bizizan indarkeri giroan, baita ere torturaren kontra, baita, ez, hainbat, eta soldaduzkaren aurkako objektoreak ere talde horietan sortu zian. Mabelen testigantzatik zer nabarmenduko zenuke? Nik batez ere, egiarran Mabel itoitzeko movida guztiagatik ezautzen duen eta elkarrizketa hori erresa izan zen, zegoen konplizidadea hor. Eta egiarran nik uste dut Mabelek ere pixkat lotzen ditula, ez, borroka ezberdin horiek, eta hor ikusten da ere berarengan, eta adibidez Julio Villanueva bezalako pertsona batengan ikusten da borroka horiek guztiek zer nolako lotura zuten, ez, azkenean intsumisio haunitz izan ziren gero hemen Iruñan solidario, eta bar. Nik batez ere azpimarratuko nuke, hainbat emakumerekin hitz egin nuen, niri ere interesatzen zitzaidalako, nire ere emakume izan da, jakitea pixkat ze ekarpen egin genuen, ez?
Eta aurkitu nun zeudela bi diskurtso erabat ezberdin eta kontrajarriak, ez? Emakume batzuk erraten zuten emakumeen rolaz galdetzeak ez zuela zentzurik, zela galdetzea albaitariek zer rol izan zuten intsumisioaren borrokan, erraten zuen ez zuela zentzurik, gizonik gidatu zutela mugimendua eta haiek hor, ez zutela deus erabaki, deus egin. Eta gero, Mabel bezalako pertsonek erraten zuten, hain zuzen ere emakumeak horregoteagatik eta emakumeak borroka horretara lotzeagatik, soldaduzkaren aurkako mezua izatetik, antimilitarismoaren mezua izateko urrats horrek, zabaldu zela, lagundu zula benetan intsumisioaren mugimendua antimilitarismoarekin lotzen, azkenean emakumeak ez geunden deituta, soldaduzka egitera, orduan, zen bertze ikuspuntu bat, eta berak batez ere nabarmentzen zuen hori, horrek lortu zula ikuspuntua zabaltzea. Eta nire giarran orain, duela, ez dakit noiz izan zen, baina Bilboko portuan ikusi nituenean ere, mugimendu feministako emakumeak, protesta egiten, armen salmentaren kontra, gerren kontra, hor ikusten da, azkenean, uste dut Mabelek ere arrazoia zuela, eta hor badagoela lotura zuzen bat, eta ez dakit, nik ere, Nafarroatik heldu nahi izan, Bardeako tiro eremua daukagu, Bardeako tiro eremuaren kontrako borrokan, urte haunitzez Milagros Rubio izan da, borroka horren irudi nagusietako bat. Berak ere, lotzen zuen hori, intsumisioaren kontua, mezu antimilitarista horrekin. Eta giarran, nik gero eta gehiago lotzen ditut ere bi kontu horiek, uste dut kontuan izan behar dugula, intsumisioak ere, eta borroka antimilitaristak lotura handia duela, bardearen kontra edo bardeako tiro eremuaren kontra egiten dugunarekin, azkenean hor probatzen dira, gero munduan pizten diren gerrak, hor probatzen dituzte bombak, eta naiz eta guri ez dituzkiguten botatzen, gure herrian ari dira bomba horiek probatzen, eta nire uharten bizi naiz, eta orain handaukat Siriako errefuxiatu familia bat ezagutu dut, eta lagunak egin gara, eta agiarran, azkenean lotu dut ere, tiro eremuan egiten dena, familia hori bere herritik atera duenarekin, haiek Alipon bizi ziren, eta atera behar izan dute, pasa ziren Greziatik, Madrildik, orain daude Iruñan, eta ikaragarria da, eta egiarran egun hauek baita ere intsumisioen aldeko hori plaza hori jarri duten, eta hasi nintzen pixkat oroitzapenak eta mugitzen ere, eta iruditzen zait, azkenean sokaz delaten, eta horrelako gauzak ere, dibidez hori, sultanaren familiaren bizipen hori, Bardeako tiro eremua, emakumeek egindako protesta horiek, feministek egindako protesta horiek, intsumisioen mugimenduak dena daukala ere, lotura estu bat, eta iruditzen zait, momentu hona dela gainera, berpizteko gauza honitz, egiarran, iruditzen zait orain, ez dakit, nik oroitzen naiz liburua atera nuenean, gazte jende batzurik galdetzen niela, eta ez zuten ideirikan, ez zekiten deus intsumisioari buruz, ez zeukaten, baino ez, eta ni harritzen nintzen izugarri, eta erraten nuen, nola da posible? Iruditzen zait orain, agian, badagoela interes edo piztu dela pixkator jakin min hori. Eta agian momentua ona dela, soka horri heltzen jarraitzeko. Bai, gero gaina... Bai, hau sola saldi bada, hau nik usteet hori, baina egia da hori, gero bukaran aipatu itzazkegu, gaur egun dauden mugimenduak, eta badijoaz ez duk aipatu ituzun zertzela da horietatik. Egia da, intsumisoen mugimendua, eta gero ikusiko dugu, 70. hamarkadan oso gutxi izan zian objektore izan ziranak, ez? 80. hamarkadan zehar ere minoritarioa izan zen mugimendua. Han, kronologiakin pixka jarraituz, badago nolabait hori, lege bat, soldaduzkara jun nahi ez duten entzat, lege bat egiteko gobernuak, bibilbide bat egin zuen, garai horretan, basoeko gobernuak. Baina paraleloki mugimendu antimilitaristak hausnarketa bat egin zuen ere. Ikusi zuen Frantzia eta Europa, Alemaniako esperientziak ikusi zituen eta kontuatu zen beste herrietan lege bat, nolabait soldaduzkara jun nahi ez duten entzako lege batek mugimenduarekin bukatu zuela. Mugimendua itu egin zuela. Lege bat dala olako iturri bat, non
soldaduzkara joan behar dutenak eta ejertzitoa mantentzeko beharrezkoa dian kopuruak eta legitimidade sozial hori txorrota batekin bezala, ez, modulatu egiten da. Eta egon daitezken kritikak eta hola, beti, abai, 18 hilabete asko direla, masa egingo dugu. Soldaduen baldintzak ez dira egokiak, egokituko ditugu, baina nolabait etzan zalantzan jartzen militarismoa, ejertzitoa eta hola. Hemen 80. hamarkadan mugimenduak intzun aldaketa estrategiko hori. Esan ez gu soldaduzka desagertzea nahi dugu, ez dugu gu objektore bezala guretzako konponbide bat. Han ere, OTAN-en inguruko mugimenduak eta gero baita ere Euskal Herrian zeuden beste gaztetxen inguruko mugimenduak edo beste ezkerreko beste alderritako mugimenduak eman zioten ere mugimenduari hasierako aniztasun bat nolabait minoritario izatetik anitzagoa eta kalean gehiago egotera batez ere, eta naiz eta oraindik ere soldaduzkaren presentzia bai familietan, nolabe soldaduzka jun egin behartzan, etzinan arazoetan sartu behar, soldaduzka egin, eta orduan ja lanean hasi zintezkeen, 80. hamarkadako kontuak dira, baina oso presentzia garai hortan, ez da legitimidade soziala, baina bai jendeak ez zula beldurra zeukan, eta gurasoek eta batez ere zuten zalantzan jartzen, eta kintoen kontua ere sozialki bazaukan bere garrantzia. Baina gero politikoki ere minoritarioak zian oraindik 80. hamarkadan soldaduzkaren desagerpena edo zalantzan jartzen zutenak. Han garai hortako ez dakit testigantzan bat edo jaso zenun liburuan edo 80. hamarkadakoa Bai, egiarran, orain pixkat galduta rapatzen dauzu, baina bai aipatu nahi nun, lehen azu zaidalako, aipatu zu hori ez, Pepe Muntza izan zela lehenengoa, bai egia da lehenagotik egon zirela objektoriak, baina erlijioa zela ez, Jehovaren lekukoak eta bar. Eta gero ere, ni egiarran harritu nindun ere ikusteak, azkenean historian nahi duguna egin dezakegula atzera, eta badaudela beti hor Euskal Herrian behintzat, militarren kontrako mugimendu horiek sustatzen zituztenak, eta iruditzen zait, lehen aipatu duzuna nola, mugimendu guztiak lotuta dauden, eta batek bertzea bultzatzen du, uste dute hori, Oal Pepe Muntza baino atzerago egin behar dugula, eta okerrez banaiz ere, 1930ko hamarkadan batzuk fusilatu eta dena egin zituzten soldaduzka egin nahi ez izateagatik, orduan, badaudela hainbat kasu, ez? Eta ni, antiespezista naizenez ere, aipatu nahiko nuke Oskar Hortaren kasuaz, berak hain zuzen ere, erabaki zuen soldaduzka ez egitea ere, militarrek animaliak nola erabiltzen dituzten salatzeko, ez? Azkenean, gizakiz bertzeko animaliak ere badira armadaren eta gerren biktima. Zer garaitan izan zen hori? Hori izan zen, nik uste 80ko hamarkada, hasi berritan, nik uste intsumisioaren kanpaina, hasi berritan. Eta bere argumentazioa gehitu zion? Hori da, gehitu zion gizakiz bertzeko animalien erabilera salatu nahi zuela, eta uste dut hori ere erran beharra dagoela. Eta azkenean, batzutan ahaztu egiten zaigu, baina esparru militar horretan ere erabiltzen dira. Bertzeak bertze, hori ez, gizakiz bertzeko animalia hori guztiak. Gero, zuk aipatu duzuna legearena, ez, nire iruditzen zait haitz garrantzitsua ere nola zuk erran duzuna, ez, azkenean hor estrategia guzti bat, ez, ondu zuten eta lege hori 85ean onartu zen, baino errekurtsoa jarri zioten okerrez banaiz, eta orduan beranduago sartu zen indarrean, baino hori baliatu zen, errateko, guk ez dugu soldaduzka egin nahi, baino ez dugu bertze ordezko deus egin nahi, hau da pikutara bidali nahi duguna, sistema hori guzia, eta horren bidez eusten diren armadak eta gerrak eta hori, esparru militar guztiak, azkenean, ni ere emakume bezala erran izut, militar kutsua duen guzti horrek ere, zer nolako konnotazio matxistak eta autoritarioak, eta gero gerretan ere haunitzetan bertzeak bertze sexu indarkeria ere, nola erabiltzen den emakumeen kontrako arma gisa, iruditzen zait emakume bezala ere, badaudela hor bertzea darra haunitz ikertu daitezkenak, azkenean izugarriak dira, baina hori iruditzen zait bai, hori azkenean zuk erran duzun bezala, azkenean lege horrek eman zuen aukera, abia puntu bat finkatzeko, iruditzen zait,
hemen hasiko dugu atzetikan ekarri dugun guzti hori pixkat borobildu, eta hemen hasiko dugu kanpaina hau, eta hemendik aurrera, eta niretzako garrantzitsuenara izan zen, beti estatua joan zela intsumisoen atzetik. Intsumisoak izan zirela, pixkat, haiek egiten zuten zeo zer, estatua saiatzen zen intsumisoen borroka hori utxean uzten, baino, adibidez, kartzelan sartu zituen. Gero, kartzelak bete zitzaizkion, bueno, hirugarren gradua emanen diet. Ez, planto eginen diogu hirugarren graduari, osea, beti intsumisoek asmatu zutela, estatuak prestatzen zituen neurri hori guztiek bertan bera uzten, ez? Eta desaktibatzen, ez? Azken finean, estatuak hartzen zituen erabaki horiek guztiak, ez? Eta orduan hori, ez? Azkenean, kanpaina hori piztu zen, kontzientzia, Jesus, eragozpen mugimendua. Kontzientzia eragozpen mugimendua izan zen horre oinarria jarrizuna eta pixkat bidea irekizuna, eta gero, bueno, atzetikan etorri ziren bertzeak, ez? Bai, mugimenduaren aniztasuna gero hori da, kontzientzia eragozpen mugimendua talde bezala estrategia diseinatzen du, eta gero, kakitza talde adibidez, 80. hamarkada sortzen da, batez ere Gipuzkoan, gero beste hiriburuetan, Bilbon, Iruñan eta Gasteizen, 89 hori ez, insumiso kanpaina hasierarekin batea, baina han, insumisoak kalean geroz eta presentzia gehiago dauka. Gogoratu beharra daukagu ere, han nolabait lehendabiziko epaiketak militarrak izan ziala, 89an jurisdikzio militarrean zeuden soldauska egiten ez zutenak, lehenbiziko epaiketan militarrak etorri zian, gartzela militarretan bete behar zituzten insumisoek zigorrak, baina han jazten da, aipatu duen bezala Edurnek, mugimendua oso landuta zaukan nolabait zer egin A gertatzen balin bazan, zer egin B gertatzen balin bazan, gobernua nolabait hori insumiso gutxi batzuk atxilotu zitun, nolabait beldurra sartzeko, baina ja handik 3 hilabetea intsumiso berriak zauden. Handik beste 3 hilabetea beste talde bat zegon. Eta orduan nahiko nolabait hori lehendabiziko 89-90 urte hortan poliki, baina gero 91 urtetik aurrera hasi zen nolabait 2 urtetan intsumisoen ekintza nolabait deigarri horiek, ez? Solda euskara aurkeztu behar ziren egunetan, epaileen deiari ez erantzunez, ekintzak eginez sorzozketak zeudenean edo, hasi zen nolabait indartzen pixkanaka mugimendua, eta orduan gobernuak pasatu zunean jurisdikzio militarretik jurisdikzio zibilera, intsumisioen kasuan, ordurako ja intsumisioak lortu zuen koltsoi zabal bat. Han alde batetik liburuan ere agertzen da, koltsoi zabal hori herritarrena zan batez ere. Osea, hasieran nolabait nere semea intsumiso ez egin intsumiso mesedez, ojun solda euskara, bete bailen taola, ama eta aita horiek bihurtu zian ere gero intsumisoen nolabait defendatzailea handienak. Hasieran mesedez zu ez, baina behin mugimenduan sartuta gero, gehien apoio gehiena familiarren aldetik iritsi zen. Bestalde ere, sindikatuak hasi zian ere intsumisioen aldeko ekintzetan parte hartzen. Alderdi politikoen kasuan, 80. hamarkadan eta 81ko hasiera hortan ezker abertzalea etzan intsumisioaren estrategiaren aldekoa, baina gero aldatu egin zen, eta aurretik ere bakoitza bere modua, baina PNV, Euskal Alkartasuna, Ezker Batua ere, mugimendu koltsoi anitz horren parte izan ziren, ez? Han evoluzio hori nabaritzen da, ez dukitzen duzun jendearekin, osea, minoritario izatetik, pixkat gizartean lortzea babes gehiago? Bai, ni oroitzen naiz, kasu batzutan, gazte batzuk, orduan gazte ziren batzuk, orain ja ez hain gazte, baina erraten zutela, pixkat, kasik zela, hasieran zuk diozuna ez, igual bertze remediorik ez zegoen, solda euskara joan, gurasuek presionatuz edo, gero zen ez izan solda euskara joaten den azken tontoa. Ez, pixkat bilakatu zen horrelako, esan zen, nola joanen naiz ni solda euskara,
inorez badoa, ez? Eta herri batzutan Nafarroan adibidez, Sakana adibidez izan zen ikaragarria, ez? Herri guzian, solda euskara deitutako guziak egiten zuten planto, ez? Zen herri guztia zegoen mugitua azkenean, ez? Horre, aipatu duzu batetik jurisdikzio militarretik zibilera, horre, pixkat, jendearekin hitz egiten eta hori aipatzen zuten, ez? Sentsazioa zela, militarrak aitz ezer oso zeudela gazteak epaitzen, ez? Irudia nahiko, ez? Txarra zuten, deslegitimatuak, eta gainera gazteak epaitzen, urtebeteko zigorra ezartzen zuten gehienetan, eta bitxia da ere, gero jurisdikzio zibilera pasatzen denean, hasi zirela, 81an, okerrez banaiz, 2 urte, 4 hilabete eta egun bateko zigorrak ezartzen, ez? Zigorra handiagoak jurisdikzio zibiletik, ez? Lehen erran duzu, epaile bat elkarrizketatu nula Eduardo Mata, eta oroitzen naiz, abokatuekin hitz egin nuenean, abokatuek erraten zutela, epaileek ez zutela deus egin intsumisioaren alde, ez? Eta adibidez, epaile honen irakurketa zen guztiz kontrakoa, ez? Erraten zuen. Gu Nafarroan ere saiatu ginen, pixkat prozesuak edo geldiarazten, baina ezinezkoa zen. Hain bertze ziren ezinezkoa zela, ez? Berak erraten zuen, bertzetoki batzutan igual, intsumisio gutxi izan da, edozein aitzakiarekin, igual prozesuak luzatzen zituzten, eta azkenean, ezer ezean gelditzen zen, baina erraten zuen, Nafarroan hain bertze ziren ezinezkoa zela, orduan, ez dakit nik dena egin ote zuten edo ez. Eta gero, ezker abertzalearen kontua aipatzen duzula, niri haitz importantea iruditzen zait, edo nahiko esanguratsua Xanti Kirogaren adibidea, ez? Bera, ezker abertzaleko kidea zen, soldadu euskara joan zen, Melillara gainera. Baina, uste dute, erdia egina zuela, erabaki zuen ustea, desertore, bilakatu zen, eta, hain zuzen ere, epaiketa militarra egin zioten, zebera bai, soldaduzkan sartua zegoen, ez? Eta hori gertatu zen ere, momentu klabe batean, dala Golfoko lehendabiziko gerra. Ni uste, Xanti Kirogaren erabakia ere, ze beste Katalunian ere, beste hori ez, eonduzian batzuk marinan zeudela soldaduzkan, eta esan zuten, nola bialduko nautela neri beste nungo gerra batera, ez? Eta ni uste, kontestu hortan ere interesgarria da, insumisioaren beste aurrera pauso bat, gerraren kontrako mobilizazioekin enduzen. Baina jarraitu. Ez, baina hori, zalantzari gabe Golkoko gerrak eman zion bultzada handia gaina hori, ez? Mezu antimilitarista hori, ez? Sendotuzun ere. Baina niri hori, Xanti Kirogaren kasua beti iruditu zait, iruditzen zait, bere momentuan ere, azkenean, zuk erran duzuna, ez? Ezker abertzalearen irakurketa bertze bat zen, ez? Eta orduan, gazte batzuk erraten zuten, jarraik ere erraten zuen, ez? Soldaduzka honi, ez? Bertze soldaduzka bati, igual baietz, ez? Eta aipatzen zen ere, batzuek nahi zutela hemengo kapitania izan, nahi zut, diskurtsoa erabat ezberdina zen, ez? Baina nik uste dut horre azkenean errealitatea inposatu egin zela, ez? Intsumisioaren mugimenduak hainbertze indar hartu zuen, eta, ez dakit, lurbola gero eta handiagoa zen, eta horren kontra ezin zenuen deus egin. Edo bat egiten zenuen, edo bertzela, zapaltzen zintun, ez? Eta nik uste dut azkenean hor konturatu zirela, ez? Jendeak, nik izenburua jarri nion, ez dugu nahi, hori zelako elkarrizketatzen ditun guziek erraten ziaten lehendabizikoa gauza. Zergatik egin zinen intsumisio? Ez nuen soldadu euska egin nahi, gero bertzelako mezuak eta garatuz joan ziren beren diskurtsoak eta beren ideologiak eta gehiago berastu eta jantzi zituzten, ez? Baina nik uste dut lehendabiziko sentsazioa hori edo zen, estatuak deitzen nahu arma bat hartzera eta joatera ez dakindora, ez dut nahi, ez dut nahi, orduan. Nik uste dut ezker abertzaletik ere konturatu ziren mugimendu hori geldiezina zela, eta uste dut Xanti Kirogaren adibideak balio izan zuela. Ezker abertzalearen barruan gogoeta hori edo debate hori mai gainean jartzeko, eta azkenean lerratu ziren bezala lerratza. Hor, adibidez Nafarroan, Nafarroa intsumitua sortu zen, pixkat horrez, eta, zuk erran duzuna, azkenean hainbat mugimendu zeuden, egia da, agian kontzientzia eragozpe mugimenduaren diskurtso bakezalearekin batzuk ez zutela hainbertze bat egiten ez, edo
naiz eta antimilitaristatzat jotzen zuten beren buruan, baina ez bakezaletzat, ez? Defentsarako eskubide hori edo aldarrikatzen zuten gazte batzuek, eta horrek eramantzun, bertze talde batzuk sortzera, ez? Baina, nik uste dut, azkenean Euskal Herrian egoteak ere, nik uste dut Euskal Herrian kutsu berezia izan zuela, ez? Mugimendu intsumisioaren mugimenduak, azkenean ere hemengo testu inguruak ezin bertzean dena, ez? Ukitzen duelako, eta ezker abertzalean gertatu zena izan zen horren adibidea. Ni oroitzen naiz ere, Iruñeko intsumisioekin hitz egiten, aipatzen zutela, espetxean zirenean ere patioan eta sekulako eztabaidak egiten zituztela, ez? Etari buruz, eta indarkeriaren erabilera, eta horrelako debate oso mamitsuak izaten zituztela, baina, azkenean gaiak ez, ematen zuen eztabaida haunitz mai gainean jartzeko, ez? Baina nire egia da, nolabait beti gizarte mugimenduak, gizarte mugimenduetan zer egin daukat alderdi politikoek, edo politikak. Hori asko aztertzen da, ez? Da, batzutan batego, politikoen kulpagatik mugimendua pikutara juntzan, o mugimendua, azkenean banandu egin zan, baina antimilitarismoaren kasuan kontrakoa gertatu zen. Ez, nolabait, mugimendu antimilitaristak lortuzun alderdi politikoak mugitzea. Beraien, zeren adibidez, PNV-ek, OTAN-en garaian, boto askatasuna eman zun. Baina antimilitarismo soldaduzkaren garaian horren kontra ere hasieratik enduzan nolabait. Aldatu behar izan duzun, ez, bere diskurso hori, edo beste alderdi batzuk, ez, han ere interesgarria planteatzea Lizarra Garazi baino lehen, jada ez beste mugimendutan, o beste euskararen alde, edo beste ingurumenaren alde dola, elkarten ez ziren alderdiak intsumisioaren inguruan elkartzera batetik behartuta, baina neurri batean ere parte hartzen zuten, ez? Aniztasun hori ere hor dago. Lehen ere aipatu duzu koltsoi hori, ez? Nik uste dut hor ere ezinbertzekoa dela, lehen emakumeen papera zitzen dugula, uste dut hor ezinbertzekoa dela amek bete zuten rola aipatzea, ez? Eta nola intsumisioaren bidez ere belaunaldi bateko gurasoiek politizatu egin ziren ere, neurri handi batean, ez? Lehendikan politizatuta zegoen jende haunitz, intsumisioaren mugimenduarekin politizatu zen. Atera zen manifestazioetara joaten, eta beren semeen alde borrokan, eta horrek eraman zituen esparru horretara, ez? Eta nik uste dut horre adibidez hori, ez? Iruñan hainbertze intsumisio egonda kartzelan, astero senideek eta lagunek egiten zituzten elkarretaratze horiek, eta egiten zituzten oiuak, botatzen zituzten oiuak bakartzela barrutik entzuteko, eta eguzki irratiaren bidez bidaltzen zituzten agurrak, eta horrelako gauzek ere laguntzen zuten koltsoi hori ikusgarri bilakatzen, eta lagundu zutela ere, hori ez, azkenean erabaki hartu behar zuen gazteari ematen zioten babes bat, ez, eta azkenean horre, eta nik uste dut hori, emakumeek lan handia egin zutela, agian lan isila, beti bezala, haunitzetan bezala, baina iruditzen zait, hori ez, koltsoi hori osatzen edo, babes hori ematen ezinbertzekoak ere izan zirela. Han ere, aigea hori ez, Nafarroa bihurtu zen nolabait intsumisio mugimenduaren epizentro hori ez, Araban oso epaiketa gutxi egon duzian, eta insumiso bakar bat egon duzian Arabarra, espetxean, Bizkaiko Gartzelan, egon duzila perso gehiago, hemen Gipuzkoan berandugo hasi ziren epaiketak, enduzian 5 bat insumiso garai ezberdinetan Gartzelan 2. graduan, eta 3. graduan beste hainbat. Baina, 81 urtea ere importantea da, iparraldean intsumiso mugimendua bultzatzen dute. Ikaskizun bezala ere desobedientzia zibilaren indarra, ez? Ze hemen, lehenbiziko urtean estatu mailan 100 intsumiso pilatu ziran, 2. urtean gehiago izan ziran, 1000 intsumiso izatera iritsi ginen Euskal Herrian bertan, baina iparraldean okerez banago 5 edo 8 izan zian intsumisoak. Eta intsumiso horiek, kanpaina horrek, eraginzun guztia, ez? Nola isladatu zenunzuk liburuan? Ni egiarran ere haiekin gelditu nintzen ahitz harritua, ez? Ikusita zer nolako gaitasuna izan zuten, ez? Eta haiek nabarmentzen dute
Ni ere horrekin gelditu nintzen pixka. Erraten dute, soldaduzka kentzeko meritua ez dela hiena, hori erraten zuten. Hori ja gobernuak erabakia zuela eta haiek ez zutela hori bultzatu edo, nik uste dut igual azkartu egin zutela, ez dakit. Baina, haiek erraten zuten, intsumisoek erraten ziaten niri, haiek ez zutela uste meritu hori beraiena zela. Baina bai, uste zuten intsumisioaren aldeko mugimendu horrek lortu zuela iparraldeko gazteak batzea, ez? Eta ikusi zen ere hor, hegoaldetik etortzen zen mugimenduak izan zuela eragina, eta sortu zirela ere bai, hor hegoalde eta iparraldearen arteko hartu emanak eta lotura horiek, ez? Liburua bera ere, Gatuzain eta Txalapartaren arteko kolaborazio bada, niri beti iruditu zai, azkenean hori islatzen dela, ez? Neurri batean. Baina bai, gaina, iruditzen zaitere bitxia, iparraldekoen kasuan, beren arriskoa zela, edo egiten zietena zela, epaitzen zituzten, atera eta berriro deitzen zituzten, eta berriro ez erraten zutenez, berriro zeukaten arriskori, berriro epaitzeko eta kartzelan sartzeko, ez? Osea, zen horrelako gurpil zoro bat. Kompromiso personal handia, bazen ekilak hori gertatuko zala. Hori da. Hegoaldean loteria bat zan, milaka ginen, batzuk epaituak, beste batzuk ez, epaituen artean batzu zigorta, beste batzuk ez, baina iparraldean argi zegoen kompromiso personal handiko erabakia zara insumiso bilakatzea. Bai, eta zera, lehendabiziko kanpaina hortan 3 izan ziren, hemen dauzkat izenak, eski burua joaten zait, 2011-tik barkatuko dira. Hori, Jean-François Lefort, Nicolas Padrones, eta daukat tapatu hemen. Hori da. Ez, hori gero aixogo izan zen, lehenbizi Erik Lexardua, bai. Eta usten badiazu ere, lehen nola randizut, historian atzera jaten algarela, ez? Pixkat hor aziak edo aurkitzeko, eta ni oroitzen naiz, historia bat aurkitu nula, ez? 18. mendean, hainbat euskaldunek Frantziako armada utzi eta gero gertatu zen hau. 1780ko hamarkada hasierako gerren garaian 47 euskaldunek erabaki zuten Frantziako armada bazteruztea eta mugaz bertzealdea pasatzea. Estatuaren erantzuna bortitza izan zen eta hustu zituen Lapurdiko muga ondoko herriak. 4.000 biztanle inguru landetara bidali zituzten indarrez. Eta haietako 1.600 inguru hil egin ziren bidean eta hustutako etxeak gainera beretzat hartu zituen Frantziako Errepublikak. Horrelako gertaerak ere badaudela eta iruditzen zait, ez dakit, hauek ere berreskuratu behar direla, ez? Nik uste dut badirela zi batzu, batzutan erraten duzu, ez dakit, dena dago ja egina, ez? Neurri batean historiak berriro errepikatzen ari gara eta iruditzen zait horrelako gertaerak, bortitzak eta gogorrak, eta gero ikustea, iparraldeko 3 gazte horiek jarri zirela hor erdian eta nola aurre egin zioten guztiari, haiek ere nabarmentzen zuten hau nitz, zuk erran duzuna, ez? Konpromiso hori, eta erraten zuten, hau egin genuen, baina ahaitz ongi pentsatuta. Pentsatu genuen guzia, eta erran genuenean aurrera, izan zen, aurrera egiteko, bukaera arte, ez? Eta orduan horrek ere, nik uste dut, eman ziola ere indarra, ez? Jendeak ere ikusten zuen, ostras, jende honek benetako konpromiso bat du, eta ez da txantxetan ari, gauzak pentsatu ditu, antolatu ditu, eta egin du urrats hori, ez? Eman du pausua, eta orduan nik uste dut horrek ere lortu zula, hori, elkartasun hori edo mugitzea, ere? Eta hegoaldera bueltatuz, hori, iparraldean gutxi batzuk izan zean, baina hegoaldean geroz eta gehiago. Han ere sortzen da, nolabait, estrategia diseinatu zuten talde antimilitaristak, estrategia horren alde egin zuten beste talde antimilitaristekin, baina, eta nolabait, beti ere, taldeak daude, estrategia bat dago non pertsonak dira, soldauzka juten ez dianak eta intsumiso bihurtzen dianak, eta beti intsumiso bakoitzaren eta intsumiso asanbladen edo batzarrak egiten zian gara horretan garrantzia. Baina, 80. hamarkada erdian gerozta gehiago, eta orduan sortzen dira beste nolabait hori, ez talde antimilitaristetik kanpo beste intsumisoen taldeak, ez? Han batetik dago intsumisio osoaren estrategia, ez? Talde bat nolabait hori ez soldauzkarik, ez epaiketarik, ez gartzelarik, osea, desobedientzia zibila planteatzen baldin bada orokorrean, ni epaiketara noa, zigortzen haute, gartzela noa, eta guzti hori bozgora gailu bezala erabiltzen dut,
intsumisio osoaren estrategiak planteatzen zuen, nolabait, epaiketara joan gabe eta gartzelari nolabait ere gartzelan ez sartzeko edo nolabait aldan neurrian borroka eginez, ez, nolabait beste estrategia bat, ez, zu hobeto esplikatuko duzu, nik uste? Ez, zuk erranduzuna da, ez, azkenean lehen errandut gainera, ez, intsumisio oso horiek izan zirela liburu hau mai gainean jarri zutenak, ez, eta nik pixkat haien enkargoa jaso nula, ez. Haiek nik ustut liburua egin nahi zuten uste zutelako garai horretan, intsumisioaren mugimendua pilpilan zegoen garai horretan, pixkat bazter gelditu zirela, ez? Edabideen fokotik edo kanpo. Edo pixkat igual gizartak ez zuela ongi ulertu beraien estrategia edo beraien egiteko modu hori, ez? Egia da hori, ez? Haiek erabakitzen zutela ez parte hartzea ez epaiketetan, ez deustan, uste zutelako, azkenean dena zela, ez? Sistema beraren parte, baina aldi berean erraten zuten, gu ez ginen gure etxean gelditzen. Adibidez, gogoan dut, horietako bat agertu zela ez epaitegian, baizik eta bertzetoki batean, baina kaponataz jantzita. Horrelako gauzak ere egiten zituzten, ez? Erran izut, ez ziren ere etxean gelditzen eta, ea zer gertatzen den, ez? Aktiboa zan beraien jarrera hori garbi dago. Bai. Eta gero, igual ja salto gehi egiten dut, baina gero ere bukaeraldera hori, ez? Kuarteletako intsumisoak ere, bai, ez? Azkenean hor, ez? Prozesu ezberdinak daude, errealitateak ere inposatzen zuelako, ez? Bide bat edo bertze egin behar izatea. Baina, nik uste hori izan zela aberatsa ere, ez? Eta batez ere lortu zen utelako, hori, ez? Elkarrekin indar hori egitea. Handago ere nolabait hori, ez? Eta orain Katalunian ere ikusten ari da. Errepresioa datorrenean, mugimendu ezberdinek joera edo beharra ere badagolako, ez? Baina joera egon daiteke antierrepresibo diskurso batera o dinamika batera jutea, ez? Orduan, hori nola ikusten duzu, hemen jasotzen itun testigantzekin, ez? Nolabait hori, ez? Gartzelan gerozta preso gehiago, han ere, momentu batean dispersio ere jasazuten Iruñako 8 presok, nolabait tuerkari beste buelta bat eman zion, estatuak, estatuko makinariak zigorretan. Orduan, atxiloketak ere, hemen ertzainan aldetik, adibidez, Nafarroan, Guardia Zibila, Polizia Nazionala jungo da, baina hemen ertzainak ere parte hartzen zuen intsumisoen atxiloketetan, epaiketara joaten ez zirenean batez ere. Nolabait hori, tensio hori non mugimendu bate dauzka helburu batzuk, solda euskaren kontra, militarismoaren kontra, gerrak salatu, gastu militarra salatu, egiten zian ekintzak ere armagintza enpresetan adibidez, baina era berean ere jasan behar du eguneroko dinamika bat, non jende atxilotzen dute, jende espetxeratzen duten, nola irutzen zaizu distantzian ikusita, ez? Bizi izan zela garai hori, horrek eragin zituen gero beste mugimenduak sortzea, edo nola ikusten da hori? Nik uste dut hori dela gakoetako bat, ez? Eta, nik lehen errandut, ez? Harritu ninduena batez ere zen, liburua egin nuenean, elkarrizketak egin nituenean, jendeak segitzen zula pentsatzen orduko gauza bera, ez? Eta ikusi nun, orduko kritikak errepikatu egiten zirela, ez? Eta ni erabat harrituta gelditu nintzen, batez ere, ez dakit, ez da hori da nagusietako bat, iruditzen zaitzegoela Bilboko kem taldekoen artean eta Iruñeko kartzelan ziren intsumisoen artean, ez? Bilbotik uste zuten, zuk diozuna, ez? Azkenean uste zutela Nafarroan mezu antirrepresiboa edo gehiegi, ez? Nagusitzen ari zela, da pixkat ari zairela denat zentratzen espetxearen inguruan, eta noski Iruñekoek batzuten kritika hori onartzen, ez? Eta Iruñetik erraten zutena zen, ari bagara gazteak deitzen intsumiso egitera, egin behar duguna da, argi erran zer dagoen jokoan, zer jaso dezaketen, zer pairatu behar duten, eta prozesu horretan beraien ondoan egon behar dugu, ez? Ezin ditugu utzi, ez? Orduan, Iruñetik ere beti pixkat defendatu izan dute edo, garai horretan bezain bertzez dela inoiz hitz egin antimilitarismoaz, ez? Haiek uste dute, eta nik uste dut arrazoia dutela, nik uste dut bai balio zuela espetxetik egindako lanak balio izan zuela mezu antimilitarista hori zabaltzen jarraitzeko.
nik uste dut etzegoela bertze modurik, ez? Hain bertze izan da, ezin zen hori alde batera utzi, eta erran, bai, espetxean daude, baina gu zentratuko gara, azkenean dena zegoen nastua, ez? Eta ezin zenun borroka edo mezu antimilitarista hori ezin zenuen bereiztu momentu horretan kartzelan bizitzen ari ziren egoera horretatik, ez? Zuk erran duzun, adibidez, Sakabanak eta Mikel Uarte izan zen sakabanatu zuten horietako bat, hori nola egun batetik bertzera sartzen dute eta eramaten dute bertzetoki batera, ez dakizu nora eramanen zaituzten, horren ondotik egin zuten gose greba, 3 astez, Iruñeko espetxean, eta nik ere aipatu nahi dut, ze iruditzen zait hitz garrantzitsua eta ni egiarran beti jarri nahi dut bai gainean eta gogoratu badagoela jendea bizia utzi duena prozesu honetan. Iruñan Unai Salanuebak bere buruaz bertze egin zuen, espetxetik 3. graduan atera zenean eta itzuli baino lehen bere buruaz bertze egin zuen. Eta Zaragozan ere Enrique Mur intsumisoa hil egin zen, ustez hori pozoi hartuta gainera Enrique Murren kasuan izan zen, espetxeko arduradunek ez zuten batere ongi hartatu, medikoaren pasibotasuna izan zen ikaragarria, zeuden presoak laguntza eske ez zieten ematen izan zen ikaragarria, ez? Eta iruditzen zait, hori ez, espetxeak ekarri zuen hori ere bai, eta nik uste dut hori ezin duzula bazter utzi. Egia da, horretan bakarrik ezin duzula zentratu, noski nahi badituzu bertze helburu batzuk lortu, argi dago, ez dela hori bakarrik, baina horrek ezin du bazter gelditu inondik inora, eta batez ere hori, ni beti gustatzen zait Unai Salanueba eta Enrique Mur gogoratzea iruditzen zaidalako, azken finean orain gu gaude hemen, intsumisioari buruz hitz egiten, baina beraiek ez daukate aukera hori ere, eta familia hoientzat, lagun hoientzat ere, intsumisioak beti izanen du irakurketa ezberdin eta berezi bat, eta iruditzen zait, ezin dugula ahaztu. Eta gainera egia da. Eskerrik asko etortzeagatik. Egia da nolabait hori ez, badago indarkeria, gartzelaren indarkeria nolabait intsumisoengan, ez, ze eragina aukizun, intsumisoak ere saiatu zian gartzela barruan, beste frente bat irikitzen oso interesgarria hemen Gipuzkoan adibidez, hori, intsumisoak izan ziren xiringen trukaketa, ez, bultzatu zutenak, lagundu zietenak preso sozialei, kaleratzen beraien rebindikazio bazala, hemen jendea hiltzen ari da, xiringak gure artean trukatu behar ditugulako, eta eskatzen digu espetxeari, esateko, onartu zazue hemen droga sartzen dela, ezin dizkigute xiringak sartu, orduan behartu zuten nolabait hori, ez? Eta Iruñeko gartzelan ere preso sozialen aldeko aldarrikapenak ere atera ziren. Beste frente bat iriki zuten. Baliatu zuten ere, momentu horretan haiek ziren bozgorailu bat. Ez, ustut, edabideak haiei begira zeuden, eta azkenean haiek, nik ustut, konstiente ziren botere bat edo bazutela eskuartean, eta baliatu zuten, hori ez, preso sozial hoien alde, eta, azkenean intsumisoak ateratzen ziren, baina preso sozial hoiek gelditzen ziren, kartzela barruko baldintza guziak aguantatzen, eta badakigu noski, oraindik ere ez direla batere onak, ez, orduan, nik uste dut, egin zutela, egin behar zutena, egoera kontuan hartuta, ez, azkenean, nik uste dut, baina niretzako hori, bitxia zen ikustea, oraindik liburua egin nuenean, batzuk eta bertzek beren jarreretan nola zeuden, eta oraindik nolako ezikusiak eta kritikak, eta ni benetan harritu ninduen. Lehen zuri errandizut, igual ez zindut erran, baina ni horitzen nahi zori, Bilbon aurkeztu nuenean liburuan kakitzatek aurkeztuzun, antolatuzun aurkezpena, eta bakarrik etorri ziren kakitzatekoak. Zen nola, eta ni hortaz konstiente egin nintzen, ez? Liburu aurkezten nuenean, erraten baino, zein neurritan dagon, ez? Ez dakit, batzutan... Eta balantzaren beste aldean aldiz, beste herrialde batzutan, o beste, batez ere, hori ez, edo Baiaretan, Sakanan, edo niguatzen ez, Tolosako taldeare kakitzateko oso anitza zan, ezkerra bertzaleko jendea zegoen, beste hori taldetakoak, baina, eta Iruñan adibidez guatzen ez kakitzaten, hori, geneukan lokala kalearen alde batean, eta mokekoena beste aldean, eta bueno, garai hortan errepidea pasa, eta hau pentsatzen deuz dakitzen, buelta hau esan digute, tal, bueno, badago egia esan tokian tokiko, ez, errealitate
ere oso anitza. Adibidez ere hori, entxumiso eguna, hasi zan Oiartzunen, eta izan zan lehendabiziko ekintza ere nolabait, pixka eta alderdi politikoetatik eta euskalgintzatik kanpo non milaka persona elkartu zian festa egun batean. Gasteizko, gero izan zan Oiartzun, gero Bermeo, Berriozar, eta Gasteizko intsumiso eguna antolatu zuten Gasteizko talde antimilitarista guztiek elkarlanean. Osea, ere onduzian hori evoluzioak, orduan interesgarria da liburuen agertzen dialako, nolabait hori, egoera polarizatu horiek eta diskursoko horiek, baina baita ere elkarlan bat ere etzalako beste posible izango beste modu batera. Baina egia da, nolabait hori edozein ikaskizun bat da, ez bakarrik gauza honak, eta ze politia eta lortu zen, bezik eta nola gertatu zian, eta errepresioa jasaten danean, hori ere nola aurreikusi behar dan, zeren bestela eramat zurrunbile batean sartzen zaitu, bai alde batera o bai bestera. Osea, jendea desmobilizatu dezake, jendea aktibatu dezake, baino soilik errepresioaren kontra borrokatzen, eta ez nolabait zure helburuen aldetik, baina baita ere errepresioa erabili dezakezu, bozgailu bezala, beste gaire buruz hitz egiteko. Eta nik uste globalidade hori, bere momentuan igual, bizitzen eginean ez da bai da geneuzkan, baina hemen beste mugimendu berri batek ikaskizunak hartu ditzazke handik, ez? Nolabait. Aurrera eginez, 86an, PPek erabakitzen du soldaduska kentzea. Garai horietan, paktatuta Konvergentzia Juniorekin, nolabait hori ez, ze gezurra dirudi, orain ez, dagoen egoeran, baina pakto bat eginez, nahi badezu gobernuan, Konvergentzia Junior laguntzea PPri gobernuan, trukean, emango diazun gauzen artezako bat izango soldaduska kentzea. Europa mailan ari ziran, Frantzian, beste herrialde batzutan, profesionalizazioaren bidean, ejertzito masiboak edo soldaduskak betetzen zuen papera gizonak gizon egiteko, baina baita ere, aberria hundi hoien kide sentitzeko eta hola ikusten zuten zula funtzionatzen, era berean ere gastu handia zen, eta era berean nahi zuten gastu militarra bideratu teknologiara, atzerrian egiten zian beste operazio hietara, ez? Baina, kasu honetan, PPek nolabait erabakitzen du 86an soldaduska kentzea. Nola bizitu zen zure jasoitxun testigatzen arabera hori, ez? Mugimenduan, eta 2001an bukatu zen, denbora gutxian, bukatu zen, aurreatu behar izan zuen PPko gobernuak soldauskaren desagerpena, zen geroz eta objektore eta insumiso gehiago zeuden, orduan praktikan ja jendea etzan juten ere, baina hori nola baloratzen zen hori intsumiso mugimenduan? Nik uste dut hor, batetikan aipatu behar dela nola garai horretan soldaduskari amaiera ematen zaionean PP bezalako alderdiak direla domina, kasu honetan gainera, domina paparrean jantzten saiatzen direnak, ez? Eta saltzen dute beren burua, haiek izanen balira, hori ez, ejertzito profesionalak harri dutenak eta gazteak pakean utzi dituztenak, ez da? Ni ere, harritu nintzen hau nitz, ikusi nuelako intsumiso izandako pertsona beguziek, uste zutelako neurri handi batean porrot egin zutela. Bukatu zutela soldauskarekin, baino ez antimilitarismo, osea, ez militarismoarekin, ez da? Eta soldaduskaren helduleku hori galduta, mezu antimilitaristak bera egin zuela, ez? Hori sentitu zuten. Orduan iruditzen zaitor, niri pena ematen dit, osea, tristea iruditzen zait, jendeak sentipen hori izatea, ez? Ikustea, porrot bat bezala, ez? Nik beti erraten nien, baino, gauza honitz lortu zen dituzten, egia da, oraindikan segitu behar dugu, mezu antimilitarista hori zabaltzen, gauza honitz dago egiteko, baina, soldauskaren kontrako kanpaina batekin ere ezin dugu dena lortu, ez? Uste dut batzutan ere realistak izan behar dugula, baina iruditzen zait, kristona lortu zuela kanpaina horrek, eta nik uste dut hasiera batean uste zena, baino gehiago agian, niri iruditzen zait, hor, sekulako jendea mugitu zen, sortu ziren taldeak, sortu zen eztabaida, gerora eman du fruiturik, adibidez Nafarroan hori ez, itoizko solidarioek hortikan hartu zuten nazia.
HTaren aurkako mugitukoek ere, tartalariek, denek, ez? Iparraldean nik uste ere demoek, nolabait, ez? Baita ere laborantza ganbara, eta baina demoek ere intsumisoak irikitako bideetik jarraitu zuten nolabait. Bai, eta nik uste oraindik ere, orain egiten diren gauzetan ere, badagoela, hor dago, azkenean denak dauka zer ikusia, ez? Eta nik uste dut, hori, pena ematen zian nik ustea unitzek uste zutela, utxe egin zutela, ez zutela deus ospatzeko. Eta nik uste dut, ospatzeko haunitz zegoela. Oraindikan den-dena ezin dugu ospatu, baina bueno, ospatzeko, noizbait ospatzeko heldulekuak ere utzi zituztela etorkizunerako, ez? Bai iruditzen zait, pixka sentsazio bat bazen, etzela asmatu egindako hori transmititzen edo, ez? Nik lehen errandut, liburua egiten hasi nintzenean, ikusi nuela jende gazteak etzekiela. Eta ni hor bai, gelditu nintzen pixkat, harrituta eta penatuta ere bai, ez? Ikusita, hainbertze lan egin eta gero, hainbertze gauza lortuta gero, eta transmisio horrek ematen zuen, nola baitu egin zuela, eta belaunaldi berri horiek ez zutela jaso, ez? Behar bezala behintzat. Bueno, nik uste dut hor igual, mugimenduak igual izanen du bere ardura, baina nik uste dut hori, ez? Soldaduzkaren helduleku hori galduta ere zaila zela, ez? Maila berean behintzat edo ritmo berean jarraitza zinezkoa zen, baina nik uste dut gizarteak ere baduela ardura, ez? Erran izute, azkenean kanpaina horrek ere denok interpelatzen gintuen, ez? Eta borroka antimilitaristan denok daukagu zer egiteko, ez? Eta azkenean hori ez zuk erran duzun ere, denez ere kontu bat hainbertzea dar dituna, dira gerrak, dira bombak, dira zergak, dira industria, da dena, ez? Eta hor, denok herritar bezala daukagu zerbait errateko, eta orduan nik uste dut, herritar guztien ere ardura izan zela, edo izan bartzuela transmisio lan hori egitea, eta hor bai igual pixkat denok utxe egin genuela, ez da? Bai, nik uste badagola batetik sentsazio, bizipenen aldetik sentsazio bat zegoen, bestalde egia da, kontuatu ginala nolabait soldauzkan zentratu egizeon kanpaina batek naiz eta gastu militaren kontra, bardeako politikonoren kontra, beste udaletxe insumisoen gaia, irikita genuzkan fronteak zian, baina indar gehiegi behartzun nolako dinamika batek. Eta ez ginen kapaz izan beste hildoetan estruktura nolabait, aprobetxatu nolabait indar hori, ez bakarrik, nolabait, gizonak soldaduzkara ez dute jun behar, orduan, aprobetxatu inguruan sortu zen koltsoi guzti hori, eta beste bideei igual indar gehiago eman zeregia da, Estatu Espainolean gero, gerraren 2000 urtetik aurrera, gerraren aurka onduzian mobilizazioetan, mobilizazio gutxien onduzan lekua Euskal Herria izan zen. Baita ere, garai hortan, PSOE, PP, berriz ere politikaren mobilizazioek zerikusi asko daukate ere, igual hori, ez, dinamika horrekin, eta hemen ez gea parametroetan bizitzen. Ez, bipartidismoen parametroetan ez gea bizitzen. Baina egia da, mugimendu gutxiago onduzala, ez? Aldiz, orain, ez dakit kazetari bezala, ez, egiten dezun hori, ikusten dezun errealitatean, eta gero baita ere igual isteko, eta ez, norbaitek ere ekarpen bat egin nahi badu. Ez dakit hori, nola ikusten dezun gaur egun, gerraren aurkako mugimendua, mugimendu antimilitarista, nola baita hori, ez duk hemen ere Gasteizkoak taldea elkarrizketatu zenun, horiek bai izan zian, hildo bat hartu zutenak, ez? Nolabait gastu militarraren eta armagintza industriaren kontra, eta, bueno, orain nolabait ere gai hori purpurian dago, ez dakit nola ikusten dezun gaur egungo mugimendua. Bai, nik uste dut orain, lehen aipatu duguna, ez? Sortu zaizkigula bertze helduleku batzuk, eta batez ere sortu zaizkigula, hainbertze aipatzen den transbertsalitate hori, ez? Praktikara eramateko aukera, ez? Azkenean, lehen errandu dana, nola feministak egin duten protesta hori Bilboko portuan armagintzaren kontra, ez, gerren kontra nahi dut. Azkenean, nik uste dut badagoela bai errefuxiatuekin gertatzen ari dena kontuan hartuta, baita gastu militar guztia kontuan hartuta, ze azkenean, ez, 2008ko krisi ekonomikoak ere, zer nolako egoerak utzi dituen gure inguruan, ez, hemen ere ikusten ari gara, ez dago dirua nahi ez dutenerako, ez? Orduan ikusten ari gara ere zenbat diru xahutzen den armadan, ezakit. Iruditzen zait, badaudela heldulekuak eta gainera badagoela aukera bat transbertsalitatearen bide horretatik aliantza berriak sortzeko. Iruditzen zait, eta iruditzen zait
feminismoaren eta antimilitarismoaren arteko aliantza bat funtsezkoa izan daitekela, eta oraingoan bai, segurazki, hemendikan urte batzutara elkarrizketatzen baditut emakume batzuk, seguraroan dutela antimilitarismoan emakumeek eman dutela beren ekarpen berezia eta beren ukitu eman diotela eta beren testu ingurutik edo ikuspuntutik jorratu dutela lana, ez? Nik bai uste dut badaudela heldulekuak, eta adibidez Nafarroan hori, ez? Kalea dela edo dokumentala, prestatzen ari diren dokumentala dela, nik azken aldian horixe, ez? Berriro entzuten da, intsumisioa, Iruñan ere, armada torbidea genuen, Asironek kenduzun, Catalina de Foix, jarrizun, baino maia torri eta egin zuen lehendabiziko gauzak kasik, izan zen berriro ere armada torbidea. Baina nik uste dut horrekin ere lortu dula, horixe ez, gogoratu dituela, ez, armada berriro, ez, nik uste dut lortu dula berriro ere armadaren kontrako zera hori piztea. Bardeako tiro eremuaren kontrakoa ere, 2000 iaz, hain zuzen ere, berritu egin zen automatikoki 2008an sinatutako kontratua, 20 urterako zen, 10 urtean automatikoki berritzen zen, baino, herriek jasotzen dutena bikoiztu egiten da, hortxe segitzen du, baina, segitzen du ere mugimenduak, eta orain lehen baino talde gehiago daude lanean, Bardea Libre plataforma sortu da, duela gutxi ere, egun hauetan ustut orain dikan dagoela Iruñan odolezko dirua izeneko erakusketa bat, kondestablearen jauregian, eta horre ere, horixe ez, salatuz, militarismo hori, Bardeako tiro eremua bezalako azpiegituretan probatzen dituzten bombekin egiten dituzten gerrak, eta ni berriro ere, hori ez, Ubarten lagundudan familia hori etortzen zait burura ez, Sultana, Ahmad, Farah eta Jumana ez, eta azkenean, benetan, iruditzen zait, egun hauetan egoten nintzen pentsatzen, eta erraten hon, azkenean liburu honek ere badu lotura, nire lagun berriekin ez, eta iruditzen zait nik ere, igual orain bertze ikuspegi badudala ere, eta bertze ikuspegi batekin hurbildu naizela haien gana ere bai. Oso ondo, eskerrik asko, Edurne. Ez dakit zerbait komentatu ez nahi ez zuten hemen, zaudetenak, hola azkeneko minutua azkagu. Zitxako eta dizuegun, gaixuak. Errantizut azten naizela hitz egiten eta ez naiz isiltzen. Bai, nik uste dut baietz, badagoela, hau aportazioa txikia da, baina nik uste dut badela momentua jendea berriro ere mugitzeko eta gazteak berriro ere, hori ez, intsumiso izatera deitzeko, ez? Ez dakit, nik uste dut baietz badagoela aukera, bai. Bere gaian, mugimendu bat, fascinatu egiten dagoena, irutugenak garantzia dukan, eta ekintza erudikoarekin edo protestarekin, baina inolako minik egin gabe beste persona batuei, nolako aldaketa supozu ere. Eta etxe guztian supozu zenuna. Etxe guztietan zola mutiko bat, eta tokatzen zuten gertu edo gutiago. Baina bai lortu zuen bestelako eredu batzuk mailainan jartzea. Eta gaur egun, norbait ezabait aldatu nahi badu gizartean, begiratu beharko du gehiago. Entzulizo momentuari beste momentu batzu nahi zuen. Horrek ematen du aukera, jende gehiago zugaranatzeko. Nik uste dut ere, erakutsi zula ze garrantzitsua den koltsoi hori edo babes hori ez. Batez ere gaur egungo garaian ere, mozalegia eta horrelako tresnekin, pertsona batek jasan behar badu errepresio hori, ez da gauza bera pertsona hori bakarrik egotea edo inguruan neurri horien kontra egingo duen talde zabal bat edukitzea ez. Kontua da hori ez. Erantzun horrek izan behar duela haitz zabala. Nik uste dut gakoa hor dagoela ez. Osea, aktibatu behar dela berriro ere masa guzti hori ez. Eta, baina, nik uste dut, ni baikorra naiz. Ez dakit. Baikorra. Adibidez, antiespezismoarekin ikusten ari naiz. Iruditzen zait Euskal Herrian ari direla urrats politak egiten eta protesta bide batzuk ere berreskuratzen, eta nik haunitzetan hitz egiten diet intsumisoi buruz egiarran. Eta gogoratzen ditut, batzutan ematen du gainera, igual, ezakit,
ikusi dute ez daki non protesta bat, ez daki zer eragiten dutela. Tokion. Ez, errate dut, baina Iruñan hori txumixoek egin zuten, edo Itoizko Solidarioek porlanezko bidoiak, eta hori ez dute orain asmatu, hori... Bai. Eta planta egiten badegu, Hori da. eta zuk esan dezuna, praktikoa profesional nola baita esaten du, planta egin da gaude, baina saiestu egin gaituzte, eta hartu gaituzte bidea ditzen. Bai. Ja, berez, neure pisuaren indar horren importantzia, galdu du, oain berriz, gauza guztietan, bizitzako gauza guztietan, ikusi behar dugu noraino garen kolaboratzen. Hori da. Bortzakerian, Bai. eta bapara. Bai. Zalantzari gabe. Askotan ez? Eta, a ber, frendean bidea sortzen den. Nik uste dut garrantzitsuena zuk erran duzuna, ez? Azkenean bakoitzak dugun arduraz ohartu behar dugula, eta bakoitzak dituen privilegio ez ere bai, ez? Berri hori sultana eta bere familia zitzen dut, baina eski kontua da hori ez, herri berean ari gara bizitzen, baina aitzegoera ezberdinetan, eta nik kontuan izan behar dut zer ardura dudan bere etxetik atera duen gerra horretan. Ez? Eta, berak atera ahal izan du, bertze batzuek ez. Bertze honitz, hil egin dira hor, ez? Nahi dut, uste dut lehendabizikoa dela hori, ez? Horretaz konturatzea. Eta iruditzen zait, adibidez, Bardeako tiro eremuarena, bai dela helduleku polit bat ere, mezu antimilitarista hori zabaltzen jarraitzeko, ez? Eta Nafarroan adibidez, helduleku hori badaukagula, ikusten ari da hori, ez? Igual momentu batean, ez dakit, iruditzen zait orain jende gehiago eta jende ezberdin ari dela horreren, borroka horretan barneratzen, eta lortzen aldirela gauzak, ez? Azkenean hori, erakusketa horrek duena, ez? Bai, diru ari dira jasotzen herriberako herri horiek, baino ze diru, odolezko dirua, ez? Osea, kontuan izan behar dugu, bai, diru horrekin irekiko dugu kulturetxe bat, baino zer dago atzean, ze prezioari gara ordaintzen, ez? Horren truke. Eske, alderantziz balitz, baino, klaro, gu gaude hemen, gu gara Europar txuriak eta privilegiatuak. Azkenean hori da, eta hortaz ohartu behar dugu ere lehendabizi. Eta ni lehenengoa, errebisio edo berrazterketa prozesu horiek guztiak ni naiz lehendabizikoa hain behar dituna. Baina egia da, geroz eta hausnarketa hori eginda, geroz eta hurbilago harrapatzen gaitu. Armagintzarekin ere, hori da, armagintza enpresa daude Euskal Herrian, baina jendea ere dagoan lanean. Aztertu behar dugu nola lortu, ez? Horako trantsizio bat, non lanpostuen mantentzea, lortu daiteken, edo beste prozesu batzutan bezala egindan, hori ez, lanpostu lanean dauden jendea hori babestu, baino produkzio militarra, produkzio zibilera pasaz. Momentu honetan, justu agintariak kontrakoan daude, ez? Daude olako, armagintza badago, saiatuko gara aldan armagintza, etikoena, transparentena, eta hola egiten, baino... Oximoron bada, ez? Bai. Orduan, hori da hemendik aurrera daukagun beste erronketako bat, baina egia da gero eta hurbilago ikusi dezakegula nahi izan ezkero ze eragina dauka militarismoak. Bukatzeko ere, Edurneren liburua hemen dago, baina, aipatu nahi nituzke, beste 6 liburu dira, batetik Legitima desobedientzian aipatzen da, han 3 décadas de objeción, insumisión y antimilitarismo, hitz egite dutelako 71 urtetik 2000 batera, baita ere Enric Paratek egin zuen Moviéndose por la Paz, moviendo antimilitaristaren nolabait talde ezberdinak ez bakarrik insumisioa, baizik eta gerren aurkakoak, gastu militarren aurkakoak, emakume antimilitaristak, liburu hori ere oso interesgarria da, eta gero La insumisión, un ciclo de desobediencia civil, han esplikatzen da, hemen Edurnek nolabait esplikatu duen pixkat dinamika guzturi nola juntzan. Bestalde, badago militarismoa eta antimilitarismoa, ez? 87 urteko liburu bat da, Udako Euskal Unibertsitateak ateazun, baina interesgarria ze puri-purian zeuden, ez? Ez orain iten egala 30 urteko olako revival bat eginez, momentu hortan ze eztabaida zeuden oso ondo jasotzen duen liburua da.
patxari buruzko liburuan iparraldeko mugimendu intsumisoari buruzko atal bat edo nolabait arilkatzen du, ez? Iparraldeko gazteen patxa mugimenduaren barruan ere intsumisioak eukizulako bere garrantzia, lokalen okupazioarekin batera, rock musika iparraldean zabaltzekin batera, baina intsumisioaren gai ere patxak lan duzun. Eta estas guerras son muy nuestras, da Gasteizkoak taldearen azkeneko liburua. Gasteizkoako liburu guztiak online eta doainik daude, batzuk dira analisi oso zorrotzak, enpresa militarra eta gastoi militarri buruz, estadistika datuak, liburu hontan oso ondo arilkatzen da, nolabait hori, enpresa militarren inguruko interes guzti horiek eta. Orduan, gelditzen da oraindik lan egiteko eta, hau hasiera bat izan da. Eskerrik asko. Eta barkatu txapa. Egarren gauza batzuia... Gaur egon ere, eske... Sartu zaio, 2000 bata.